Hogeita bi urtez, azpiko finala jokatzeko prest, zan uritik etorritako pilotari bat, Beñat Mendia, eta orduelako danok lagunak taldeko Borja Rey. Joko alai da Mendiaren klubaren izena, eta Reirena danok lagunak. Hogei urte ditu zean uriko aurrelariak, metro eta irurogeita amabost eta irurogeita amabost kilo. Eta Borja Rey, zugaztietakoa da, hogeita bat urte ditu, metro eta larogei zentimetro eta irurogeita amabost kilo. Carmen Ariz Navarretak ondo ezagutzen ditu biak. Bai, normalean urtean zehar bentsat aztion egun bi, eurekin ibilten naz. Talde txu bat azibilten gara lanien, daunek talde hortoko partaidea diz, da... Ba, bai, pelotariek indartxu ibilten dezen pelotariek, bizek oso oso azkarrak, hanketatik asko ondo ibilten diezenak. Beñat eskubi ona degiz, dekoz, Rey aldiz eskerra puru bajua ba. Naita itxura ona ez uki eskerra hori, ba, bueno, buen asko iten da buena da. Baina aldiz eskuma albotik indartzu da bien pelotaria eta sakez min izugarriten dauen pelotaria, ez? Badak irrei aste honetan eskutatik eta justuen ibili dala, da zeintzen partiu honetara. Aste osoa ibili da ia entrenamentu barik. Lekuzko haber, ba, gainera hori berezku indartza hori da. Da zean da bien, da aldiz ba Beñat partidutxu asko joatzen, ja maila honean ari da 22 azpiko maila hortan, da txapelketa onuntxuena jokatzen, da ilusio askokin, ez? Lehen da biziko sakea, Beñat Mendiak aterako du, pelota ere berak aukeratu du. Eta bere ala ekingo diote. Kluben arteko lauterdiko Bizkaiko finalari. Elkarragurtu. Eta finala martxan hartzera doa. Zan horikoak azpiazpitik atera du. Erantzunik ez du izan. Bat eta huts. Ba, esake indartzua. Da, bueno, gaine atorriako pelotara. Urputzea sartu zaio eta lehenengo tantua Beñaten alde. Aurrelariak dira, bi hauek, jaialdi osoan lau finaletan ikusiko ditugun pelotari guztiak diren moduan. Ara, bai. Seien egin du botea. Bai, guretan egin daun ikuste. Konturatu da botea gorputzea sartu zaiola da guretan paseitera funda. Hori profesionaletan gaur egun ezin dagin. Hori da. Mendiarentzat bigarren sakea izango da. Txapapera. Oso karrera arraro hartzen du. Barru aldera. Bai, da askotan be, ja, bueno, be, ja umetatik golan ari da, baina askotan esatzen be, botie barru egiten dugu askotan, boltzikora sartzen dugu pelotea, eta gero bera gorputzak entzen egon bida, ez? Bertotik gorputzak entzen luzatzeko besoa, ez? Botea zuzen egin beharrean frontizera, gorputzea egiten dugu, eta gero komediak egiten dugu bera be, ba, gorputzak entzen pelota emateko, ez? Da, bueno, batzutan konturatzen da, baina beste batzutan, ba, ja, aspaldiko erara, da, guri kustunde txarro hori, ba, askotan etorten jako, eta ingoan be, sake bietan hori gertatu zaio, lehenengoan pasa horreit egin dugu, gorputza sartu jako lako, eta bigarrenean, ba, ba, ezin izan du libreu besua, eta txapapera, ez? Txikitan hartzen diren oiturak ero zaila dira zuzen zen. Zaila, oso zaila, bai, ungo umetatik din holan dabiela, eta da igual egun pare baten partiu batzutan ja zuzen botatzen dugu botea, baina handik berriro be, ondo pentsetan ez duanean, ba berriro be oinin dauen gauza, ez? Da nik uste hori akatze larria da gainera, bera gero bikoteka eta ondo sartzen daire bai gantxuz da bai boleaz, da
sakea min gehiago inezkero aukera asko ikungo zuen pelotie aurrien eukiteko gero tantu bokatzeko, ez? Bainera politie da aurrien bai boleaz da begantxuz, da saki hori indartzua deko askotan ere, baina askotan bote horregaitik nahi guzte ez dauela aprobetzetan nahikoa. Aldiz Borja, ba, ikusko zu bote altu ematen dugu albotik lauterri barru bat ezbe sakeetan bildurgarri izaten da askotan. Horentxe aterako du aurrenekoa, zabal-zabaletik. Erdira, baina oso indartzu, edarki sartu du eskubia mendiak, bolea. Zabaldu, Beñatek. Gaizki jodu orain. Pelota raro, samarra hau, eh? Esto bote askori, baina azkar ibiltzen dana, eh? Ja, behin, Borjak eman duen boleak adabe azkar duten duen frontizetik, eta bengoan ere, hau pelotak adau, pasatu dio Beñateri. Azkar ibiltzen direzen pelotari bisek, pelotak indartzu biltzen direzen bisek, beti indarka ibiltzen direz, da... utzak egongo diez, dana jotera juten diez normalien, da azkar ibiltzen diez pelota mugitzen. Luzeagoa, bigarren sakea, zazpitik erantzuna txapaganean, ezkerrez kanpora. Bai, larbeien hartu debori eiteko eta pelotia altzatzerakoan, normalean beti gora doienien, kanpora juten diez. Zugaztietakoa da, Borja Rey, baina Ortuellako danok lagunak, elkartearekin ari da. Ba, izake biek indartzu indeuz, baina erdire, ez da ulortu bihurritzea esker horma hortan, da Beñatek horre hanketan injerra dugu eta ondo altze duz. Hori nire, bai. Ez que arpegien sartu, baten agora sartu gude pelotie, moinguan be, gero bera apartetan ebilu bida denpora guztian. Mendia, Reiren bipareta, harrapatuko du Beñatek, eta ezin gero ezkerra idez, Borja Geraman, iru eta bi. Benetan zelebrea da. Bai, bai, sakia. Da urte osoan, eh? Da badino txute batzutan ganien egon ezkero, eta zuzen ematen dut, eta sakatzen da ondo gero, eh? Gero oso ondo, eta baina konturatzen danerako berriro be... akatz berbera, eta berentzako ez da akatza, ze, klaro, urtiek eta urtiek horrelan atara dut, eta oin behebera ez da konturatuko, ba olako sakek eiten ari dagoela. Iru eta bi, hortoki abazuen, mine egiteko. Horre, ja, distantxe egitxi deu pelotia gorputze da, eta ikusten da, ba, ja, sake bikainen dagoela, ez? Oso gutxigatik izan da pasa, eta berriro, aterakatu. Mendiak. Bigarren aukera, askoz laburragoa. Ezkerrez ozta eraman du txapagainan utzita, aukera izango du Reik bukatzeko. Halaxe egin du. Pelota gozo-gozoa zuen txikitzeko. Txapagainan moztu eta lortu du hirugarrena. Hirugarren berdinketa. Barruraka joan da Mendia. Ba, bipareta hor, ba, bueno, arriskatu indo hori eskapada horretara, bipareta matera, eta altu egi urte jago, eta ondo esmatu dugu Borja. Jo inguan lortzen duen eskerratzea, badakitako larrei dabiela gaur, esku hori ez tegola oso ondo, baina inguan bai, inguan hobeto, Beñat ondo, zake derra altzatu dugu. Bai, oso zale zen. Erdi utxe egindakoa erdira. Ezkerra idea Mendiak. Rei. Dipareta, oso ona. Oso ona. Hauek abedura askokin joatzen da pelotan, eh? Danak ematera juten diz, da... segundu gutxitan pelotazo asko eman bidabe, eta...
beti arriesgatzea. Ground txapelketetan ikusi izan ditugu bi hauek. Carmelo, aurtengo grauna eskuari dagokionez, zu zeu zara arduradun, zer moduzko balantzea egin duzu? Bai, bueno, nik az, 22 azpikoan da nagusi mailan horrek lau banaka eta bikoteko lau kategoriara mandauz, da manduaz, da semifinaletan geratu gara lauetan, baina, bueno, esan beharra dago, ba, nik uste askoz be normal gehitxo bizan direz Gipuzkoarrak eta Naparrak lau kategori horietan, da, bueno, aitzakerik ezin da jarri, ez? Ligan da bat edo besteari lortu izan dugu irabaztea, baina gero semifinaletan nik uste 22 azpikotan nagusitxo gehiago izan dira Naparrak, eta aldiz eskuz banakan gero txapeldun sortatu dena Arrabarra, Larrañagak, da gero nagusitan gauza bera, ez? Aukirak izan genduen Nafarroan kontra nagusi mailan bikoteka 22-21 galdu genduen, da tanto horregatik ez ginen zuzenean finalera heldu. Da gero semifinaletan ba Gipuzkoarren kontra galdu genduen, nik uste ba bueno, azpirik bikain aritu dala txapelketa hondan, baina Kerman Galarza zoritzarrez azkenengo bolada hontan ba ez dabil eskutat itxartu ibili da ta ez dabil joko hartzean, da bai graunean da beste txapelketan badakit sufritzen dabilela eta bere maila estabil ematen, da bueno. Esan behar, bai Nafarrak da bai Gipuzkoar bikoteketan eta eskuz banaka bai Alvarado eta bai Larrañaga gainera txapeldun sortatu izenak gehiago izan dela eta bueno, zorontzekoa da, bai, bakarri ba zoriondu hori ez. Irunakoa izan dugu azkeneko berdinketa. Azkeneko hiru tantoak, Beñat Mendiak bizi-bizi lortutakoak izan dira 6-3, zazpigarrenaren bila abiatu da, zean urikoa. Take laburra, ondo jaso du. Reik eta gero utxa, zean uritarrak. Bai, utxa hundia izan da hori. Sakea berreskuratu du. Lopezekin batera dugu hemen. Borja Rey. Oztu helakoa da, okerrezpanago López, atzelaria. Bai. Lotari segurua. Bai, hau atzelaria, pelotaria ondino ari da jokatzen, da oso segurua. Da Borja ere umu metati, ba, Ortuillako eskolan. Amaika garren tantoa jokoan. Mendia. Botera. Erantzungo dio bostez erditik. Beñat, eskubiz jarri da azkenean. Azkar da erabilte pilota. Iaia denborarik ez. Behar bezala jartzeko. Laburrean ibiltzen diez. Badakite bisek sotamano zidairen epiniko diela. Eta biek txapagainan ari da pilota jartzen ez. Borja Rey, gainera etorri zaio. Tanto izango da. Talaban indo bai. Bai, horre ez dago botarik. Hor labandu da, jo baino lehen Borjan kontra ja labandu da bera bakarrik eta ezin zuen pelota horretara aldu. Azkeneko sakea atera duenean, bote oso aurrea eramandu nahita, frontisetik gertu gelditzen da eta hortik abiadura ikaragarria. Eman diezaioke pilotari, aurrengoan gauza bera egiten duen. Bai, gainera honek oso ondo ezagutzen dira, baina txuturte osoan alkarrekin entrenetan. Da, bueno, aur gaur jokatuko daen partio lauterri barru nahin bat entrenamentutan jokatutakoa eta badakite bakoitzen akatzak eta batez be bakoitzen dakan duain. Sakek eramaten oso ondo ari da orain arte Mendia. Utxe egin du hor ezkerraidez sartu denean Borjak eta aukerakoa orain. Beñatentzat. Aztertu egin dio. Berriz ere txokora. Ez zin. Txaparen gainean jarri, zeina. Oso azkarra eri dira jokatzen. Bai, oso azkar da. Hori Beñatek horre peloti atateko moduen zen, eh? Frontiz aprobetxe, goitik atara laure eta jarraitu golazten. Hori pelota arrezgatzeko zaila zen. Ez peloti gainera torriako eta gainera bertan zegoen Borja be. Da, tranquillo ibilibida. Dagoenien sartu, baina askotan be, alde inda, etorko diez hobeagoak.
laugarren berdinketa. Reiren sakea. Ba, oso ondo ari da, errestoan, eh? Bai. Oituta da, Borjan sakera, oituta da, urte osoan, bestela Borjan sakea baino, bildurgarri zera, oingoa esak izan da itxela, eh? Baina ondo aurreratu da, Ormien sartu baino lehenu sartu du eskerra, eta da ondo altxatu dugu, eta azkinen bera belortu dugu sakea. Osea, tanto egitea. Zazpi eta sei aurretik Zeanurikoa sakearekin min egiteko itxaropena izango du. Tantotz pare bat lortu ditu sakez, falta bat ere egin du, baina berari Borjak oraindik ez dio tantorik sartu. Beinat aurreratu egin da Borja. Bai. Toki txarrera aurreratu da. Da eskerrak ez daula asmatuz, behatza be. Bai. Jo eskero, hor puntan. Oinondo atara deu, ikusi da pelotie. Normale beti barrua egiten deu, baina oinguan ja distantzi txidu gorputzetik pelotara, da oine sake bikaina egin deu oinguan. Eta ala ere, pelota aldatzeko bai. Asmoa duela ematen du. Zortzi eta sei. Sakez hirugarrena lortu du. Zota harinago apixu gutxigako ematen du. Olea ona. Botera orain, Beinat, ezkerrez jarri da. Eskubirako ez zuen txarra. Aukera orain, Reirentzat, bi pareta. Ah, ez dira efektu askorik emon. Bera mutatu du, gelitu egin da. Bai. Beinatan zabalean gelitu da, bai, ez zerren zain. Ba, pentsatu guzuen igual, botera gongo zala Borjak, da orduen, ba, bueno, baztertu de bondo, hormaz. Baina, Borjak esaltu indau, eta bolean sartu da. Bai, bai, gelditu da, pentsiute igual ez ala irera jongo edo, baina... Eta nekatuta, esertzea erabaki du. Ba, azkarri, azkarri da bizone joatzen, no? Martxea topera biltzen diz, da... Baino txu, jotera zuen pelotia ja, bertan deguzu berriro pelotia berriro bez, aurkaria segiduen emotetxo, edo... Pumpala azterrean, edo sotamanos, edo... Gune be pelotari, lezan matarrak. Pelotari bikainak eta mutil jator gainera. Marru bikastera, frontora. Derioko udal pelotalekuan gaude. Luben arteko lauterdiko bizkaiko txapelketak. Derio kopa izenekoak. Lau berdinketa izan ditugu orain arte. Zortzigarrenaren, laugarrenaren bila biatuko da. Borja Rey. Beinat Mendia kantxan da. Eta zutitu da bere aurkaria ere. 235 pilotarik parte hartu dute. Aurtengo txapelketa honetan. Lau kategoriatan banatuta. Lau txapeldun berri izango ditugu gaur. Bi baditugu. Hirugarrena partidu honetatik aterako da. Rey. Ona. Ez. Txarra eman dute. Bai. Markelege txarra eman deu. Aurreko epaia eta... Borja be eskatu deu. Txapa joko zuen edo? Bai, igual, joko zuen. Guk ez dugu entzun hemendik. Ez. Eta protesta askorik ez da izan. Ja, orain guztien dan. Ba, balite jamatea, eh? Zarata askorik ez du atera bintzen.
Boskarren berdinketa, sake gaiztoa. Itxela, sakea. Ondo beinat. Gainean, ondo zabaldu. Bai. Eta aurretik da orain. Borja. Bai, arrisko handi deko Borja, ke sake horrekin bikoteka, ba bueno, atxelaria galtzeu eskero sakea aurrelari beti dau pres, baina eskuz banaka horre eskulaburre horrean besoak akotut eskerraz leku asko iten dugu da sakearekin da tranquil peloti ezabaltzen dugu ondo. Zuzenean tantorik oraindik ez du erdietsi. Oso ondo ari baita errestoan mendia. Bai, oso ondo. Baina sake bueltan ikusi duzu zeinen ondo baliatu duen aukera. Ederra sake hori. Oso ondo. Ezkerra idez, defentsa, deja da txokora. Arrapatu eta altura eman gainera. Zalako jauzien deuen, eh? Bai, ze aukera zan, sartu eskero peloti eskuen, bainateko dino lurrean egongo zan. Bederatzina. Esertzeko asmorik ez du bainatek, naiz eta orain aukera baduen. Gauza ikusgarri egin du, Borjak. Pronostiko zaileko neurketa zela iragarri dizuegu eta momentuz hala dirudi lehendabiziko zatia berdinketaz josita baitoa. Jaso Borjak sakea, txokotik txokora nahi zuen ezkerrez, traba pitin bat egin dion sensazioa egin gelditu da. Bai, ez du golan asko luzetu besoa. Horretara junda. Preso harrapatxera txokoan, baina ez du asmatu. Baina pelotia lar behien behartu deu. Horrega pelotia pisu hartzen deu, eta ez da jokaldi erresa hor dia hain behien hartu eskero. Amar eta bederatzi. Beñat mendi aurretik orain. Sake ona. Amaika eta bederatzi. Sakez lortu duen. Laugarrena. Sakatza leonak dira biak. Baina errestuan. Agian hobeto dabil gaur. Mendia. Bai, eskerraz konfiantza gehiago ikut, mendia beti izan deu. Da horkoan be hori ikusi da, ez? Partida azkarra doa, nola nahi? Hogei minutu oraintxe finala abian jarri dutenetik eta lan erdiak egin ditu batek, beste ere egitetik gertu. Dejada gehiago zabaldu nahi zuen, bolea behera. Gateatu, gintza jo pitin bat eskuan. Bai, baina, bueno, alanda behin ikuste azkarregi da bila, bainatek, eh? Bere joku hori izaten da, baina aurreko deja hori ikuste horre bi kuadro hortan okin dugu eskumakin gehiago emateko, ona luze, ona lauterdi garen kuadro honta, gero aukera guengo dagoela hobea bak, ez? Menperatu eskero tantua, ez? Larra azkarregi doi jokaldi egitera. Eta, bueno, asko ezagutzen dire eta behor be bildur pizkatu ingo da bat abestiari, badakite asmatu eskero bestia jongo dala segidan tanto egitera, eta lehenengo aukeran ari da alegintzen tanto egitera, eta igual presa larri, ez? Amar eta amaika. Sakea Borja Rey aterako du eta pelota berria plazaratzeko asmoa duela dirudi. Graun txapelketa amaitu da, Carmelo, uda ere gerturatzen ari zaigu. Mutil hauek eta entrenatzen segiko aldute orain denboraldia bukatu arte, gero etena udaran eta berriro irondean edo hasi. Ekaina bukatu arte, ez? Azten gara urrian da ekainera arte, ez? Iraian beha eritzen gara, baina iraian beha normalean betiko pelotariak eta gero beha eritzen gara ikusten, ba, beste pelotari batzuk agertzen direz iraian probak egitera, eta bueno, aberre ba, gogue badekie ba,
ba Robi hor proiektu hortan sartzeako ta ia zen maila dokaten da iraia gehien bat horretako izaten da, ez? Baina normalean urriatik ekainar arte lotari hauek bai fisikoki eta bai teknikoki ba jarrepen bat egiten da entrenamentutan da da gero ba bueno normalien ba gauzak hobeto txarto txo ibiliko dizuten baina nabaritzen da ba beste martza batean da bizela entrenetan da da bueno ikusten da ez hau ja zer ritmoa daukaten ja jokatzeko moduan da bueno, nik uste ba eurek posi da bizela eta bueno, ba geupe bueno, alegintzen gara ba alik eta gehien laguntzen da eurek posi dausen bitartean ba geupe bai, ez? Amaikana, duela gutxi Bilboko La Esperanza frontoia ere itxi zuten eta zuekin gogoratu nintzen, frontisekin behin-behin jaialdi bat baino gehiago antolatu zenutelakoan. Bai, Bilbo irekia laburtez jarraian ja zirkuitoko ja fijo bat bihurtu zen, da Bilbo iriko txapelketa lauterri barruan, ean jolazten genuen, da frontoia aproposa, lauterri barrureko aproposa, laburrezan Bilboko erdi-erdian aldezarrean, da jente piloa gerturatu zen, da ba bai, frontoia ikusgarrezan horretako, da gu gaztetan behor aritzen ginen jolazten be Bilboko festatan, da bueno, badiruri bota da bela, baina esmuedalan bertan edo handi gertu metrora edo berriro hitzea egitea, eta bueno, haber botarreza da, eta bere oinez badiez aiztuten, da nahi eta Bilbon orain frontoia handi bat eta elegante bat eukitea, ba, Bilbo erdi-erdian olako frontoi bat eukitea, ba, egukia zan, da haber lehen bai lehen martzan azten den egiten. Amabi eta amaika, Beñat Mendiaren sakea, ez du, ezkerrez, reik eraman, eta aldea hortxe, bai, nagoela esan bai. Nazake. Horre inigo arrazu dago zu, nik uste alde hor dago, saketan, Bai, tanto jarraian itekoa, sakez jarraian iteago, eta gero bai sake bueltan, Aukera goia egiten dugu Beñatepe, sake bueltan, da batez be, sake gehiago sartu dagoela, horre aldea dago esker hortan, bai. Amairu eta amaika, Borja ondo ari da sakatzen, baina Beñat errestuan bikain ari da. Eta tanto zuzenik ez dio sartu orain arte. Ezkerrez jarri da, zean urikoa. Botea. Bai, oso ondo. Dartzu, oso luze darabilte tanto honetan pilota biek. Bai, igual lehenengo tanto izango da, holanda bizela, Begira, deja da urrutitik, harrapatu Beñatek. Bolea txokora. Beste aukera bat izango du Borjak. Ez du nahi adina zabaldu. Nahi gabe, baina bai, bai. Ez du ondo jo. Ez, txokora nahi zuen bota, baina indartzuen mondi hori bai, baina zabale urte dutzu, eta ja Beñatek abiatu eta zegoen ja txokorantza, eta bai, Borjak badin jotzut, baina ez hausta lehen be eskutatik justu dabil eskuma horrekin, da atua nahi degoin bedeja da urrunetik bota deu, eta lehen bai lehen tanto amaitzera jungo da, Baina, bai, morrukalaria da eta gorra da eta nahi eta esku hori minduta izan mentxat amaitu arte emango dio. Eseri eginda, Borja Rey, kantoa lortu orduko. Airez, sartu ez diren tanto bakarra agian azkena ikusi duguna izango zen, 25. Botera jokatu dute biek, ondo gainera. Luze ibiliz. Eta azkenean zabaldu zaion pelotak eman dio 12. Bi txapeldun baditugu. Batetik kadete kategorian Sopelako Kuren etaldeko Iker Kamiruaga eta bestetik juvenil mailako Portugaleteko Izarrako Unats Rioli. Hirugarrena kantxan une honetan dauden bi hauetako bat izango da. Zanuriko Joko Alaiko Beñat Mendia edo Ortuellako Danak Lagunakeko Borja Rey. Oso parekatu orain arte neurketa.
Azkener arte ez dirudi erabakiko denik. Reiren sakea. Hori ere bai. Bai, bai, hori bai izan sake ona, eh? Gainera boterik ez duen pelotia eta Beñate oso ondo, eh. Herria edarki sartu du. Ederto. Pilota cada una, eh. Lenguan, eh. Amairuna. Zortzi berdinketa izan dituzte. Alde handirik ez da izan markagailuan. Ez baten alde, ez bestearen alde. Oso ondo gurutzatu du. Ezker Ormak ez dio nahi bezala sartzen utzi. Ba, baizak ebe itxela altzatu dagoela, eh? Bengoan, a ber. Luz egia. Beste aukera bat izango du. Azpitik atera eta indarra hondiz. Bialtzen du pelota orain. Sartzera joan beharko du. Ba, laburra guai emango dio honek, eh? Hau konfiantza hundia dekor tartu hortan sartzeko pelotea, eh? Erdira atera du. Bai, bikaina, eh? Oso ona. Ezkerrez eta eskubiz. Bai, bai, oso ondo. Arrestoan, oso ondo. Beñate baztertu. Asko zabaldu, bai. Amalau eta amairu. Sakeari etekin ateratzen ahal eginduko da ordain Zeanurikoa. Bai, denbora eskutu dugu Beñate naitek. Da, nintxe, a ber, Kanpora nabarmen joan da pelota hori. Eserita dago mendia. Zutik gelditu da Borja Rey. Berrikoa behar bezala ipintzen. Oraintxe eseriko da. Carmelo eta buruz buruko profesionalen semifinaletan bizkaitarrak bada. Mikel Urrutikoetxea eta itxaropena badute pilotazaleek. Arekin, final aurrekoetako urratsa egin, Bengoetxea seigarrena izango du aurkari, hirugarren aldiz tokatuko du, eta noiz edo noiz, tokatuko da finalera iristea. Ba, hala se da, ez? Gainera, bueno, nik uste puntuen hartu dutxola be txapelketa. Berak, esanten dugu bezala, eta nip uste dut, hori erdi lesio hori egin dagoena bikoteko txapelketan ez egotea, ba, inoreztu nahi lesioak izatea, baina, bueno, agian meze ditu dutxola, nik uste fresko dagoela, fizikoki denpori izan du prestatzeko. Denpora darama eskuz banaka prestatzen, da, bueno, nik uste hori ondo etorgo jakola. Batez behontxe semifinaletan degon aurkaria, ba, nik uste beste justo kontrakoa gertatu zaiola, ez, oinatzeri, ez. Jokuen dabil, edozein lekutik tanto maitzen deu, baina agian hori eskuz banakako prestaketa hori ezin izan dagoela bera nahi zuen moduen prestatu, eta aurkari gogorra da, oso burrukalaria, txapeldun izan dakoa. Baina agian horre usteot urrutik goine fresko samar hiltzen dela, konfiantza osoz, da bueno, hor txedeko aukeratxu eta, bueno, ameti ba, animoak ematea, eta nik uste partiu bikain izango dela, eta eber suerti edegon. Txapa jodu, errestoak, ama bosteta amairu. Bai, hasen bazake? Sei. Itxu, sei, eh? Bai, hor da baldea. Zenik uste Borjak askoz begia, mendia baino askoz begia bataten da biela. Zake askoz be mortitzagoa gari dala egiten, baina Beñat aldiz oso oso ondo arrestuan, da Borja gorkoan bintzat opari txularri, eh? Hau be normalen benetzako nesake galtzetako diz, doin be kanpora bota du. Ona, sakea. Eraman du Borjak ezkerrez. Gainetik pasa nahi. Luz egia.
Bai, ondo neurtu de Borjak, eh? Aireak sartzeko moduen ikuinde pelotia hor eskerraz, da azken momentuen itxidu pasatzen, da ondo neurtute. Aurreneko pelotaren bila, joateko esan dio Lopezek, bere mutilari, eta hori atera du saskitik. Bai, da bainate hor, lortzen du saki eta menperatzea alde atateko, baina akatz bat elo beste inezkero, eta hor Borja ondino hor jarraitzen du markaioan gertu, eta Muñametik aurrera ja akatzak gogor zigortuko dut hori da. Lauterdik atzera, aurreneko aldiz oraintxe pasadute partida honetan, eta kadetetan eta juveniletan ere, falta bana izan da, luzegi jokatzeagatik. Eta azbesteko erraza da ateratzea. Eraman hori ere Beñatek. Hau da, pelota azkarrura. Bai. Iaia, erotu beharrean ibili direna neurketa hasieran, izkutatu egin dute saskian, baina berriro atera du Reik, ez dio ordea, nahi zuen etekina eman, tantoa aurkariak egin baitu. Bai, hor ere eskumaz normalean Rientzako horre pelotak ez dekiz arriskuri, baina baino txut horre tako larri dago eta pelotia saltu txutu eskutatik edo konfiantza gitxi edo dudasko, zalantza asko edo, baina horre pelotak ezin diz galdu gainera oine sasoi hontan, ez? Mendia! Luzegia, ez? Ona? Jaitsi eskubiz zabaletik, berriro eskubiz jarriko da zehar nuri arra. Beñat, oinetara pilota, erne botea. Tanto. Ondo jokatutakoa, jokatutakoa. Bigarren aldiz, hiru tantoren aldea lortu du Beñat Mendiak partida hasieran, 6 eta 3. Aurretik ibili da. Eta gero gehienezko zuloa bitantokoa izan da. Orain 17 eta 14 aurretik da. Une ona da. Tantoak batzeko. Bai, oinarrizko da, batentzako zulua aitea konbeni eta bestie ia lortzen duen zulua ezitea, eh? Oine erabaki garriak dira zautatu hauek. Borja, kanpora, oso kanpora. Bai, bai, bai. 2 metroko okerra bat zuen. Bai, bai, lar askar tantu itera, eh? Eloti ez etorren gorputzera eta lan gehiago inberko du hor. Buen hain da, jarraitu. Daukera hue bakea, eh? Itxaronia datozen. 35 minutu oraintxe partida jokatzen hasi direnetik. Alderik handiena markagailuan oraintxe Mendiak daukana. Ezkerrez eraman du Borjak sakea. Dejada azkarra nahi zuen. Eta oso gertu izan dute biek. Rei. Beñat. Txokoan sartu nahi du ezkerraren bila. Hortxe dugu berea. Ez du nahi bezala jo. Jakon juntza papera. Ondo. Barruan. Ona. Tanto bekaina inda bengoa. Tanto gorra. Aile duraskakoa. Pelota gada asko denbora gitxien. Da errimo ondiko tantoa. Oso nekatuta gelditu da. Ezker Ormaren kontra. Orain txez utitu da. Borja Rei. Eta partida eskuetatik igez egiten ari zaiola. Sentituko du. Aurkariari hiru tanto baino ez baitzaizkio falta. Eta begira zainen azkar etorri den
Mendia pelota eskatu eta sakatzera. Bai, bai, fisikamente ondo eta ikusi dugu intxe berazaki dekola eta nahi izango du lehen bai lehen tantu jarri ja behira dagoen Bukarrei, oso aurreratuta atzak elituko da erantzuteko ondo erdira gantxoa oso gaizki, bifareta egiteko asmoa zuen ja, asmatu barik pelota askar zetorren da ja gorputza atzera begire ondino pelote etorri barik da peloti asmatu zinik nekearen lanak ere izan litezke Dios, lartxu hasi da ja jiru egiten da ondino peloti eskuen ez eukan da asmatu ezte behin da Daba, ikusite jabe zulo hundi dala eta da bueno, ja prisaka da mendia, ba bueno, inbe lortu dugu zulo hundize, ba justo momentu egokian, eh? Zortzi berdinketa izan dira eta ies orain txegiten ari da airearen bila doa rei boleaz erantzun dio sakeari mendia ondo ona ondo Borja aukerako bainat lanean segitza erabaki du bainatek aukera du nahi duen egiteko bote eskasa egin dio bai baina egin buena binbida horbe jokalde itera bote eskasa eta sufritu du tanto honetan Borjak bai eraman eta eraman nahiz eta aukerako pelota utzi Bai, bainatek horre mandio irulao pelotaka daunak, baina eskapa da hor Borjak botze txarra mandio eta jarri beharrean frontizen goiko kaldean da bintxate lauen bote erasi eta zei pelotan, ba alegin du da hor dejadatxu beteten txokoan da oparitxue eta bueno, nik uste alde politia degola, baina eta gainera batez beharreztuan ondo dabil da holan jarritu eskero, ez teko alen beste arriskua, baina ikuskoa ber, segertatzen da. Harrigarria dirudi, Borja Reik atera dituen sakeak aintzat hartuta, tanto bat bera ere ez diola sartu. Bai, hori be Borja hori be miningotzun burun, eh? Jakin dezelako sakeak egin den dabil, normalien horreiten dugu, min asko, normalien partiduen zazpi sortzi sake hori biliko da. Da, jakinik gaur ez dugu laetekin egataten sakeaz horbe ez dutuko zuen buruari, eta ikusiko zuen ez zeukala arrastasun askorik hau partidu atateko jakinik sakez ez dagoela tantorik lortu, ez? Lehen da biziko pelota eskatu du Borjak bizikoki osoagoa dagoela ematen du Zeanurikoak behin eseri da eta aitak Baina eta berriro eskatu diolako, baina... Baina ez da geldigoteko mutile. Oso ondoen be. Aire sartuko da, txokoan ondo utzitakoa, ez zin. Heldu da baina, ez da peloti eskuen sartu. Horain arte gehienetan, zabaldu egin ditu horrelakoetan Borjak. Eta txokoan ondo utzi du hau. Amasei eta hogei. Eraman, hortxe bertan dutzi behar du, bai. Arrisko handia deko sakean, baino zut. Sakez ez du lortzen gaurkoan tantori, baina... Bai minin, mina hundiain. Zaztiko marraren atzetik, eraman behar izan du pilota hori bainatek, ondo ikusi du, bila joan behar azaukala reik. Eta txokoan gelditu eta lortu du. Amazazpi garrena, amazazpi eta hogei.
Azpi-azpiti, laburragoa oraingoa, tanto azkenean. Bai. Azkenean lortu du. Bai, Borja be... Keinu egiten ja ordu edala, esaten... esan gutzo gero be. Bueno, baino txut, aspaldi urte oso da bizalkarrekin, da oituta daue Borjan errestuak egiten, da horreitik gehien bat, ba... Nik uste ikasteko errestuan sakatzele honena Borja dela eta Beñatek urte osoan hor asko ikasi dagoela Borjaren esker urte osoan hor aritu dira biek lanien, ez? Da gerturatu zaio ja markagailuan da ia ze gertatzen da. Aurreneko aldiz lauta tanto jarraian oraintxe egin ditu Borjarrek airearen bila doa oso laburratera dio tanto. Emeretzigarrena, emeretzi eta hogei. Ba, ez dakik jakin dauen ala ez, baina bentsa eta apropos hanketara junda pelota hori, eta horre datorren abieduraz, eskuan sartzean be, ez da erresa. Aitarekin hitz egitekin ikusiko zuen, da agian hori xe pensatu. Azken bi sakeak tanto izan direla ikusita, zote dau aurrera torreko, bada espadare, labur sakatuko dut, eta baita asmatu ere. Final hona ikusten ari gara, hogeita bi urtez azpikoa. Raide sakea oraingoa asko duzeagoa, luze egia. Baina orain bai min egiten ari zaiola sakearekin. Hau ere, utxigatik izan da pasa eta bestela nahiko lan izango zuen jara emateko. Sakea dago ere. Neku indau, orputxea sartu zaio da. Ondo, ondo. Hogeina. Bai, ondo. Horre maten dio hor golpea pizkat efektorekin da, orman beti berantziten dugu eta... Hori golpe askotan erabiltzen dugu. Laburrean joten dugu, mosten dugu, baina azkenin efekto pizkat ematen dio eta esker orman bera egiten dugu eta ez da erresa eskuan sartzea. Hogei eta hamalau atzetik zen Borja Rey eta harrapatu egin du Beñat Mendia. Sakea orain bere esku duela, favorito beak behar luke, baina ikusiko dugu zer gertatzen den azken bi hiru tanto hauetan. Borjaren sakea. Tanto. Hogeita batgarrena. Ederra zaiko inbe, justo orman sartu da, Beñat ez jakut denbez dio denbora emon eltzeko, orma baino lehenau, sartu baino lehenau, eta ja, ezin eskoa da. Justuen sartu da, ormien pelotia. Azken tantoaren bila oso luzea. Beste aukera bat izango du. Pronostiko argirik gabeko finala izango zela esan duzue adituek eta bete-betean asmatu emozioa azken tantera arteko izango baita. Bigarren sakea Borja Reirentzat. Ondo, ondo, ondo. Zalien egin du Mendiak. Bai, bai. Altzeuta gainera zazpitzen jarri, oin ere pelotaka dauna. Da, menperatzen ari da tantua. Deja da, Roxa Marra. Ez da aprobetsatu Borjak. Bera, bez. Txapa gainean darabilte pilota, orain bai. Txokoan gelditu zaio. Beñati. Ordu, Borjak bukatzeko tantoa. Beti gora eraman Beñatek. Ederra. Itxi, baina ez du jasotzen egizan. Borjarrek azkeneko. Bai.
Tanto pillo egin da, ¿ves? Sortzi segidan. Bai, bai. Amalautik, hogeita bira joan da. Bai. Esker lortu du garaipena, Carmelo. Bai, esan dugunez, bize burrukalari direz, da Borjak ere azkenen arte burruka indeu, este witchi partidua. Jarraitu deula nien, Beñate Bezkuan okindeu, biek nik uste partidu egutz batzuk indabela, baina partidu honen indabela, bitzek ogorri ditu ide pelotan, dana eman dute, bitzetatik, da, bueno, sorionak eman Borjari, ia ber zerdinon berak. Bueno, mentxe da, irabazlea Borja Zorionak. Ezkerrik asko. Bueno, con el 20-14 casi habrás visto perdido el partido. Sí, he tenido una racha y mala. Físico ha bajado el calor, pero bueno, lo importante es llegar a 22. Bueno, al final has hecho daño con el saque, pero estarías pensando, ¿cómo es posible que no haya metido un tanto con lo que estoy sacando? Pues sí, ha empezado restando bien, y bueno, al final he cogido fuerzas de no sé dónde y he metido alguno, pero bien. Las manos creo que con bastante taco, ¿no? Las manos no han ayudado, dos semanas mal, el campeonato ha sido duro, pero bueno, masajista y probando con tacos, pero hemos aguantado al final. Compañeros de entrenamientos, ¿os conocéis bien? Sí, nos conocemos uno al otro, dos años ya entrenando juntos y bien, nos conocemos. Zorionak. Eskerrik asko. Euskaltegian ikasten ari dela badakigu eta hurrengo elkarrizketa datorren urtean euskaraz egingo diogun itxaropena badaukagu. Amaitu da beraz, hirugarren finala, jarraian, Elezkano eta López Aldai izango dira nagusien azken partida jokatzeko.